Pues sin uso, marindeo. Me he dicho arira. Pasa la tengo duda. Vale, mengua, ya está, ya está. Aurretik, magia proba tengo dugu, ¿vale? Zuk magia sinisten duzu? Bai. Bai? Energia tan bai. Zeratu gara egiten, ¿vale? Zuk kontzentratu behar zara eta isilik egon eta bakari behia, ¿vale? Usiko dugu. Amen, amen, amen. Ia, ondo ateatzen da, ¿vale? Zuzo, nabaritzen da. Apurbet, ezta? Ba, bai. Oie, eskalatzen trapa izan mozan, eh? Ba, bai, hori trapa da, baina magia, ez teik ez. Dunekuak eta hori txarto, eh? Bueno, ez da un txarto, ezta? Holi! Txe, ja, jauzi da. Hala, hau, txin, txin, jarri horrelazko, jarri horrelazko, ez zuke ingoz, bale? Itxe horrela? Como que nire ingoz? Bai, bai, nire laguntza, nire laguntza. Ez teuzkoa, nire gainean. Hori da, eta zu lasai lasai, eta burka-burka tolestuko da, zuk hartu gogor, eta burka-burka, eh? Erto? Nagaritzen dozu ya da? Joa, gehi jau? Do? Zuk bakarrika, eh? Hora, egon eko, ez da, igual apurtu ingo da, eh? Horretxiko dugu, horretxiko dugu. Zer horrela? Txakolia botatzen mani badu, mantzik, ondo. Bitsi dago botagar da, baina ondo. Jolien. Eta txiklea, ez da? Ez, gogorra dago.